Hortik Galiziarrak tiran, hirugarrenetik Orio, laugarrenetik Kaiku. Lehorretik bandera txuria, eta martxan da bigarren txanda. Hasi da leia. Hondarribik markatu du, gogoratu lehen txandan denborarik onena. 19 minutu eta 20 segundoko denbora. Hori da Hondarribiarrek markatu dutena. Eta irtera baliozkoa da. 20 segundutik aurrera goaz. Eta hementxe dira ontziak. Tiran eta Kaiku. Arranka hor sartu nahian, hemen dira Joseba Fernandezek prestatutako gizonak, Bikuña gaur patroi lanetan, eta aldaketak bai, aldaketak ontzian, eta gaur Silbiu barruan da, hor da Bilarino Sorin bestetik hankeko lanetan kokatu du, Bilar ere sartu du, Adrian Gomez ere gaur barruan da, Esteban ere bai, Txato Berezi hartua ere bai, Errota martxan dozen erdirearen bueltan aldaketak, Patroia ere bai, eta hor asmatu nahian, Joseba Fernandez egungo txapeldunak dira Castrokoak, haizearen abiadura hortxe duzue, 5,3 aurreko txandaren tankeran beraz, hortan momentuz ez da aldaketarik. Tiran eta Kaiku parean Orio, segundo batera, Castro ere bai. Eta Tirani dagokionez, gaur Dani Pérez Fandino prestatzaileak, David Arosa kokatu du patroi lanetan, eta Meira sartu da. Favorretik, estriborretik aldaketak bi dira, Docampo eta Victor Rodríguez. Eta normalean barruan joten den gizon indartsu bat, David Luzkiños gaur kanpoan da, atxeden eguna du, eta baita ere aurreko lanetan aritzen den titularra, Dani Rua, gaur kanpoan baita ere, eta oso posik dira Galiziarrak, eta oso posik eta ongi da, osasunez ebakuntzaren ostean, apendizitiz arazoak izan zituen, ebakuntza egin behar izan zioten Euskal Herrian bertan, Bilbon, eta gaur berarekin hitz egin da esan dit, primera nago, ez dirate baimenik eman ontzira sartzeko, baina zodiaketik kanpo bada ere, ni primera nago eta post mutilen lanarekin, eta gure posten gara hoxerri. Bai, hori posteko modukoa da, horrelako kirolari bat, hori ez behar hori izan eta bera seguru zutzu dola eta barrura sartzeko gogoakin, baina denbora eman bertzaio, gero errekuperak eta zailago izango delako, ez? Baina, bueno, gutxinean taldea ikusi eta zaintzeko, bere ekipo honena egiteko eta aukera dauka hemen bertan egotekoa, ez? Hemen Oriotarrak, Orio Katzo ez zuen egunik onena izan, gaur bi aldaketa egin ditu Aizperrok, Oier Aizpurua, Horretik ari da eta Fernando Valentziaga, estriborretik eta atxeden eguna Ibon Urbietarentzat eta Lasarterentzat, eta hortxe dira, momentuz pixka bat atzerago, Kaiku, gaina hor da, estropa da, barkatu Castro, gaina hortxe da leia. Kaiku eta Tiran buruan, Orio segundo batera, Castro lau segundora. Eta parekotasun handia. Ez dago den erabakita, ez da gutxiagorik ere, Castro zailtasunak izango ditu gaur, baina burrukarako ditugu. Hemen Kaiku, Kaikuri dagokionez, bost bat aldaketa bai gaur Jose Luis Kortak, Istiborretik David Muñoz eta Iker Pascual barruan dira, eta baborretik Salbaño, Fede Steindel, eta hortxe da baita ere Mario Arranz, eta atxeden eguna Javier Perezentzat, Medinarentzat, Oskar Gomezentzat, hiru hauek bere titular nagusietakoak dira, Tatzo titular izandako Alvarez eta Eder Duran ere kanpoan dira. Orio, Kaiku, hortxe burrukan, Tiran 2 segundora, Castro sufritzen 6-6 segundora. Eta hemen demorak, Hondarribiarekin konparaketa eginda, momentuz 3 bat segundu gehiago, Oriok eta Kaiku. Baina joan eta etorri egin behar da, hemen gauzak aztertzeko. Batez bestekoa da hemen ere, gauz gehienetan bezala, eta Castro ikusten da lehenengo kale horretatik kosta egiten nahi zaiola, eta pixka bate atzean geratu dela, ez?
Hor dira. Orio eta Kaiku pixka bat aurrerago, gero Tiran, eta bek aldetik agertuko da Castro. Eta Tiranek alde egin du pixka. Bai, 4:57 Oriorentzat. Tiranen maniobra zabalegia, Kaiku ere Orioren denboran. 4:57, Zumaia 4:52 markatu du. Hor dago beraz diferentzia, eta Castrok zarautzen denbora. 5:04. Eta biak lehen kaletik joan dira. Bai, Castro lehenengo kale horretatik lana gogor egin beharko du, gauzak pixka bat zuzendu nahi baitu. Ikusten da horri 3. kaletik Orio eta 4. Kaiku denbora berdinean eta esan diteke ziaboga denbora berdinean egin dutela, ez? Joseba Fernandezekin egin dugun komentario hause izan da estropada aurretik, jakin eta gero kale zozketaren berri. Gaur haientzat helburua ea zeintzen galdetu diot, behar bada garrantzitsuena gaur, ligarako lehia horretan goian lidertzaren inguruan jarraitzea izango litzatekela helburua, eta esan dit, bai, hala izan beharko da, ikusirik gauzak nola joan diren zozketan. Eta nik uste dut ala izango dela. Bai, borrokor da, ez? Alik eta gutxien galtzea gaur baserri. Alik eta gutxiena eta beste estropada eremu on batzuk behai dagokion batzuk harrapatu eta pixka bat hori, ez? Gauzari, oleiari txapela jartzeko modukoa, baino gaur ez dago, ez gaur txapela alderantzizkoa tokatu zeote zozketan eta gaur asko sufritzeko estropadoitakoa izango dute hor lehenengo kaletikan Castrokoek, ez? Orio buruan, Kaiku segundo batera, Tiran 3, Castro 11 segundora. Eta Castro ordezkaria da gurekin, Antonio de Diego. Bueno, Antonio, el sorteo de calles nos ha favorecido. A 11 segundos en cuarto lugar en la tanda. Eso parece, ¿no? Que no nos ha favorecido el sorteo de balizas, pero bueno, habrá que seguir luchando a ver si podemos recuperar. Nos decía Joseba Fernández que después de conocer el sorteo de calles que había que salir pues no muy mal parados de esta regata. De momento, igualando el mejor tiempo de Zarauz, pues la liga se puede poner muy difícil si esto sigue así. Sí, desde luego, sí, ¿no? Como sigamos así, me parece que la liga se nos puede ir un poquito abajo, pero bueno, seguiremos luchando hasta el final de la temporada. ¿Estáis preocupados? ¿Estáis tranquilos? No, de momento estamos tranquilos, ¿no? Dando buena sensación el entrenador, pues los demás tenemos que estar tranquilos. Pues a seguir así, gracias. Venga. Orio buruan da, Kaiku 2 segundora, Tiran oso ongi eusten 3 segundora, Castro 11 eta argi dago orain estropaderemoaren erdikaldetik datozela, ontziak, eta mirotza ontzira goaz, hortxe duzue Oriotarren ontzia. Zurinagara entzun duzu azpitik. Estimor, ura ireitu eta guazene bloke nezatea. Bat, eso es! Alegina handi egiten Oriotarrak. Eta hemen Kaiku Zurinagaren agindutara. Acaba, Beñat! Acabar, Fede! Acabar, Leo! Acaba! Va atrás! Va atrás! Acaba! ¡Ataca, estribor! ¡Qué bien! ¡Atrás! ¡Atrás! Ontzi bat, Oriok, Tiran eta Kaikuri, Castro 10 segundora. Bai, eta nik uste dute Kaiku palada terdi bat, gorago datorre Biziago. Bai, Orio oso lasa ikuste zaio errimio politakin, Eta Orio eta Hondarribiren arteko datoak hortxe da, orain Orioren denbora hobeagoa, Hondarribik aurreko txandako garaileak 4 segundo gehiago. Eta hurbiltzen ari dira, Zubipeti pasa dira, eta orain balizaren bila, bigarren ziaboga egiteko lan erditan izango dira beraz Laister, Labontziak. Hori aurretik, Tiran eta Kaiku lehia bizian bigarren posturako Castro, 11-12 segundora gutxienez, luze honetan, gehiago ez dute galdu Castrokoek. Bai, hori garrantzitsua da olako kale zozketa batekin, ez? Alik eta gutxiena eta borrokan egotea, ez? Garbi, aurretik Orio, bigarren Tiran. Kaiku 3. Nora doa Tiran, nora doa Tiran. Nora doa Tiran, hori pekatua. Estropada hankaz gora bota du, Oriorentzat 9 eta 27. Orain irteeran, Kaiku eta Tiran parean. Maniobra kaskarra egin dute Galiziarrek.
9:30 denbora Galiziarrentzat, baina pekatu latza eginda. 9:31 Kaikurentzat. Castrok 9:29. Erne Castro orain azken aurrekoa litzateke. Oso garrantzitsua 3.